Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, platoan, alde batetatik, Mikel Bezunartea izango dugu, Iratxe kontsumitzaileen elkartetik. Eta bestetik, Gabi Berasategi. Bera biologoa da eta hegaztien behaketari buruz aurkeztu berri duten liburuska bati buruz hitz egitera dator. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak, kamioiek eta mankomunitateko autobusen 60%ak energia berriztagarri propioa erabiliko dutela dio. Argazkiaren bitartez, aldiz, arrainak, mariskoa eta txerrikia gabonetan garestitzen direla esaten du Notiziasek. Horretaz gain, klimaren goi bilera emaitza etsigarriarekin bukatu dela azpimarratzen du gaurko azalean. Baita gobernu foralak asteazkenean onartuko duela aurrekontuen aurreproiektua. Horretaz gain, Raio Albacete partida Zozulia jokalariaren aurkako irainengatik bertan behera geratu zela ere aipatzen du azalean. Eta erreportaiari buruzko aurrerapen bat ere azaleratzen du. Saharako errefuxiatuekin 7 eguneko konbibentziari buruz arituko dela iragarriz. Bukatzeko, Nerea Penak eskubaloiko mundialean zilarrezko domina lortu duela dio. Eta futbolean, Osasuna barraren erabilera okerragatik kexeatu dela. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titular nagusiak Nafarroan zabor teknologikoaren bilketa 2010tik 130 hazi dela dio. Argazkian, eskubaloiko selekzio espainoleko kategoria femeninoa ageri da, eta final polemiko baten ondoren txapeldun ordeak direla dio. Bestalde, klimaren goi bilera luzeena akordio ahul batekin bukatu dela esaten du azalean. Portadaren azpikaldean, Osasunak barra dela eta Espainiako Futbol Federazioaren aurka kexa formala aurkeztuko duela azpimarratzen du. Bukatzeko, Jaime Ignacio del Burgo, jurista eta diputatu ohiaren hitzak dakartza azalera komunikabide honek. Euskal Estatutua, Kataluniakoa bezala, estatuaren aurkako pultsua izango dela esanez. Gara egunkariarekin goaz. Titularrak, klimaren goi bilerak gutxieneko testuaz gain porrot egin duela dio. Argazkian aldiz, Delirium Tremens taldea ageri da, eszenatokietan baitabiltza 28 urteren ondoren. Horretaz gain, Britania handiko hauteskundeen ondoren igarri den unionismo irlandarraren krisiaren inguruko analisia aurreratzen du. Bestalde, Gernikan Agirre eta Leizaola lehendakarien legatuari gorazarri egin zitzaiela ere jasotzen du garak gaurko azalean. Kirolei dagokianez, Saskibaloian Baskonia 8 onenen artean dagoela esaten du, Murziari irabazi ondoren. Eskubaloian Bidasoa txapeldun orde geratu dela dio Asobal kopan, Barsaren aurka galdu ondoren. Eta eskupilotan puntua Laso eta Albizurentzat izan dela dio, eta garaipena Leire Etxaniz eta Miriam Arrigaiarentzat. Bukatzeko, kultura arloan Beñat Gaztelumendi Gipuzkoako bertsolari txapeldunari egindako elkarrizketaren zati bat azaleratzen du egunkariak. Euskal Herria Irratiko webunearekin bukatuko dugu. Volkswagenek mutualitateen hitzarmenarekin atzera egin behar izan duela dio albiste nagusiak. Eta langile batzordea gaur goizean bildu dela aste honetarako deitua zegoen greba deialdia bertan behera uzteko. Komunikabide honek azpimarratzen duenez, sindikatu guztien mobilizazioak ekidin du bajen kudeaketa esku pribatuen menpe izatea. Horretaz gain, Euskal Herria Irratiak ere horri nagusian aipatzen du ehunka emakumek matxismoaren kontrako flashmobean bat egin zutela. Eta sare sozialen bidez zabalduriko deialdiari erantzunez, Iruñeko udaletxe plaza emakumez bete zela larun batean El Violador Eresturen nafar moldaketa egiteko. Bukatzeko, arrotugunean murrizketak salatu dituztela ere jasotzen du Euskal Herria Irratiak gaur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenarekin jarraituko dugu. Gaur hegohaizean nabarmenduko da. Hego edo hego-ekialdetik ibiliko da, boladaka gogor joko du eta haize begietan. Batez ere, mendinguruetan 100 km/orduko abiadura ere gaindi dezakete ufadek, bereziki ekialdean. Haizelekuak ez diren lekuetan ere, tarteka indartsu joko du. Temperaturan aldaketa handirik ez da espero, eta Kantauri isurialdean epel puntuari eutsiko dio, 15 eta 18 graduko maksimoekin. Eta hegoaldean balio freskoagoak izango ditugu, 10 eta 13 gradu artekoak.
Zeruan berriz, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak pasean ibiliko dira, eta momentu askoan zerua lainotuta geldituko bada ere, ateri eutsiko dio. Bihar, abenduaren 17 eta asteartea, eguraldiak kaskartu egingo da. Euria eta hoztu egingo baitu. Goizaldean, kostaldetik hasita, haizea mendebal edo ipar-mendebaldera aldatuz joango da, eta hortik aurrera eguraldia petraldu egingo da. Zerua estalita agertuko da eta euritara joko du. Baliteke kantauri isurialdean tarteka zaparradak mardulak izatea. Nabarmen hoztuko du, batez ere kantauri isurialdean, eta temperatura maksimoak 9 eta 12 gradu artean geldituko dira. Gaurko efemerideak ikustera joango gara orain. Gaurko egunez, 1485 urtean, Katalina Aragoikoa, Aragoi eta Gaztelako infantea, eta Ingalaterrako erregina eta Enrique zortzigarrenaren emaztea izango zena jaio zen. Gaurko egunez ere, baina 1770 urtean, Ludwig von Beethoven konpositore eta pianojole alemaniarra jaio zen. Eta bukatzeko, 1901 abenduaren 16an, Margaret Mead, antropologo estatubatuarra jaio zen. Oraintxe gurean dugu hemen gurekin Mikel Bezunartea, Iratxe kontsumitzaile taldekoa. Kaixo? Egunon, bai. Zer moduz? Ongi, bai. Eguraldi euritsua azken egunotan, baina tira, ongi. Eta orain ja Gabonak gertuago, ezta? Esperoan edo... Bai, bakitza azkenean eguberriak nola edo ala denok ospatzen ditugu, ezta? Modu diferenteak ospatzeko, baina denok neurri batean edo bertzean ospatzen ditugu. Eta gu lanean ere igertzen dugu, nabaitzen dugu pixketa eguberriak etorri direla edo etortzekoa direla, ze eguberrien inguruan gauz berriek ere gertatzen dira. Kontsumoakin zer ikusia dutena, jakina. Kontsumoa indartzen delako, ez, ere, eguberritan? Datu digabe, dakizunez, beti eta janariei daukionez, beti erosi izan da gehiago, halako bazkarik eta afarik eta ponpoxoak eta egiten dire. Opariak ere. Eta gero hor daude opariek, etxoko apainketak eta azken urteotan bertza fenomeno bat gehitu dena, ez da? Azken egunetan bidaiak ere edo bidaiak egiteko ohitura gora indo eta orduan bidaien inguruan eta gero eta arazo edo kontu gehiago agertzen dira. Nahi baldin mozu jaitsi da konsumo txiki horren inguruko erreklamazioak edo kexak eta jitsi diren neurri batean, eta berriz ere igo da bidaiak eta gauzaik horien inguruan agertzen diren arazoak, ez da? Eta zer gertatzen da bidaia hauekin edo hegazkinen inguruan ze arazo sortzen dira? Badire, bidaia hitza aipatzen dugularik hor sartzen dire, bidaia agentziak sartzen dire, internetez hartzen ditugun erreserbak edo hartzen ditugun bidaiak, jakina hegazki konpainiak, bidaiatzeko modu haunitz badaude, trenak, autobusak, hegazkinak eta modu bakoitza badu bere isitasuna, eta dudik gabe hegazkinak dire arazo gehien sortzen dutena, edo arazo iturri handina. Gero ere hotelekin, kanpinekin, bertza guztiekin ere arazoak gertatzen dira, ez da? Adibidez, hegazkinetan zeintzuk dira gehien gertatzen diren arazoak? Arazo gehienak izaten dire, edo zer ikusi dute, kanzelazioak eta atzerapenekin. Gero bolsoen galtzeekin eta horiekin ere arazoak izaten dire, baina batez ere kanzelazioa eta atzerapenekin izaten dire. Azalduko du bizketo, dena gai arras zabala da, orduan gaur hori aipatuko dugu.
ze probestuko dugu iratxek bere aldizkarian atera zuela artikulu bat, horri buruzkoa, eta hor gauza interesgarri batzuk aipatzen dire, eta nik uste dut komini dela repaso txiki bat ematea. Bidaiatuko dutenek, ez? Izan ditzaten hor. Bai, kontuan hartzeko, bai. Hasteko aipatuko dugu, 2004tik indarrean dugula Europar Batasunean erreglamentu bat. Erreglamentu horrek aurreikusten ditula konpentsazio batzuk edo kalte ordain batzuk kantzelazioak edo atzerapenak gertatu ezkero. Erreglamentu horrek bere bilakaera izan du. Erreglamentu horrek propioa aipatzen du kantzelazio bat gertatzen baldin bada, hegazki konpainiek bidaiariei kalte ordain batzuk eman behar zaizkiola, eta kalte ordain hauek kalkulatu egin behar direla bidaiaren distantzian arabera. Hau da, 1.500 kilometro azpiko bidaia baldin bada, orduan kalte ordaina izanen da 250 eurokoa bidaiari bakoitzan dago. Berriz, bidaia baldin bada 1.500 kilometro eta 3.000 kilometro artekoa, orduan kalte ordaina izanen da 400 eurokoa, eta berriz 3.000 kilometrotik gorako bidaia baldin bada, orduan kalte ordaina izanen da 600 eurokoa. Horrek, erreglamentu honek aurreikusten dituen kalte ordainak, hegazki konpainiak, kliente edo bidaiari ordaindu behar dizkieten kalte ordainak, kantzelazio bat gertatu ezkero. Erran bezala 2004tik indarrean dago erreglamentu hori, eta erreglamentu horrek bilakaera luze bat izan du, orain poliki-poliki aipatuko duguna. Ze hori beti reklamazio edo konpentsazio horiek edo kalte ordain horiek erreklamatzea ez da beti hain xamurra izan, ze beti hegazkin konpainiak beti trabak batu dituzte kalte ordain horiek ordaintzerakoan. Gero kasuistika ere arras ezberdina da edo anitza da, beti ez dugu hartzen hegazkin bat Madrildik Berlinera joateko adibidez, Europako konpainia batek antolatu duna, baizik hor inguruan badaude inabardurak edo gauza batzuk kontuan hartu beharrekoak. Izan ere, erreglamentu hau aplikatzen da, baldin eta hegazkina Europar Batasunetik abiatzen baldin bada. Hau da, zakite, Andorratik ateratzen bazara, ez aplikagai. Da adibide bat. Edo, Europar Batasunera ailegatzen bada, eta hegazkinaren konpainia Europarra baldin bada, bi baldintzak bete behar dire, eta abiatu den tokian, Marrokosetik etortzen baldin bada, adibidez, abiatu den tokian, konpentsazioak edo kalte ordainak aurreikusten dituen araudirik ez badago. Hiru baldintza horiek eman behar dire, aipatu dugun erreglamentu hori, 2004ko erreglamentu hori aplikatzeko. Baina, ze gertatzen da? Horrek nolabaiteko nahasmendua sortzen dula, hau da, ez daikela erran beti eta automatikoki aplikatuko denik, baldin bada Europan barnako, Europar Batasunan gertatzen den hegalaldi bat orduan aplikatuko dugu, baina kanpotik etorri den Europar Batasunatik atera den hegazkin hori, hegalaldi hori, atzerapena edo kantzelazio bat gertatzen baldin bada, hor aplikatuko du erreglamentu hori, baldin eta baldintza horiek ematen baldin badira, ez da? Orduan, azalduko dugu... Pizkat nahasia dela, ez? Bai, nola baitarrateko, bai. Hasiko gara erreglamentu hori xetzen pixkez, erreglamentu horrek izan du bilakaera bat,
sententziek markatutako edo bideratutako bilakaera bat izan du, eta bueno, hor gertatu dira gauz batzuk edo etorri sententzi batzuk bere beziko garrantzi izan dutenak, ez da? 2009an Europako epaitegiak eman zuen sententzi bat eta arran zuen atzerapena handi xamarra baldin bada, 3 ordutik gorakoa baldin bada, orduan, eta legearen arabera beti izanen dugula kantzelazio bat. Edo kantzelaziondako aurreikusten diren konpentsazioak edo kalte ordainak ordaindu beharko direla. 2004 eta 2009 artean, guk erreklamatzen baldin baginen atzerapen bat gertatuta, hegazkin konpainiak erraten ziguten, ez? Atzerapenengatik ez zaude aurreikusiak halako konpentsazio automatikoak. Hortan guk ez dugu deus ordainduko. Jo dezala klientak epaitegira, demostratu ditzala izan dituen kalte ordainak, eta horrela bada, guk ordainduko dugu. Erregelamento arras importante baldin bada da, aurreikusten duten kalte ordain horiek automatikoak direlako. Oda, erreklamatzen duena, ez du inongo kaltea demostratu beharrik. Baizik, atzerapena bat gertatu da, kantzelazio bat gertatu da, hau da nire eskubidea, dirui jasotzeko eskubidea badut. Baina atzerapenei buruz ez zuen deus erraten erreglamentuan, orduan konpainiek ez zuten deus ordaintzen. 2009an Europako epaitegiak ebatzi zuen atzerapena baldin bada 3 ordutik gorakoa, orduan kantzelaziondako erreglamentuako aurreikusten duten kalte ordainak ordaindu behar dituztela hegazkin konpainiak. Orduan geroztik kontsumitzaile hauniz bidaiari hauniz atzerapen handiak izan dituztenek, jaso dituzte konpentsazio horiek edo kalte ordain horiek. Bertze kontu bat, zer gertatzen da? Igual zuk hartzen duzula bidei bat hegazkin konpainia batekin, adibidez zehatz bat aipatuko du adibidez, hartzen zu Berlin, Marruekos, baina eskala egiten du Casablancan. Orduan, eta oroitzen baldin bazara, gogoan baldin bazara, astion aipatu dudana, noiz aplikatzen den reglamentoa eta noiz ez, arazo bat gertatzen baldin bada Casablancan, orduan, erreglamentu hori ez da aplikagai. Orduan, nahiz da ni berlindarra izan, nahiz da ni Berlin, Marruekosera joateko bidei bat kontratatu, arazoa gertatzen baldin bada Casablancan egiten duen eskala hortan, orduan, konpainiak niri ez dizkit konpentsazioek edo kalte ordain horiek ordaindu beharko. Hori plantatu zen eta berriz ere Europako epaitegiak erabaki zuen, ebatzi zuen, nik bidai bat hartzen baldin badut Berlindik Marrokosera nahiz da eskala egin, nire bidaia baldin bada Berlindik Marrokosera, orduan dena bat bakarra bezala hartu behar dugula, orduan nahiz da Casablancan arazoa gertatu, konpainiak konpentsazio hori ordaindu beharko duela. Orduan sententzia hori bereziki importantea izan da, ze haunitzetan bidei bat egiten dugularik, hegazkinek eskalak egiten dituzte, eta orain hegazkin konpainiek eskala egin izanak ez dute erabiliali izanen baitzaki bezala ez ordaintzeko. Baina ez da kontu bera gertatu dena reglamentoen inguruan, ze badaude bertze gauz batzuk gertatzen direnak, eta horrela, bertze arazo bat, haunitzetan gertatzen dena da, nik hegazkin bat kontratatzen dudala, bidei bat kontratatzen dudala, eta atzerapen bat gertatzen dela, berandua llegatu,
Eta orduan galtzen dudala bertze hegazkin bat, ez da? Ni asmoa banuen, nik nuen kontratatu konpainia horrekin hemendik onaino, baizik, nik bi konpainia ezberdinakin, batekin kontratatu nuen Bilbotik Parisera, eta bertze batekin Parisetik Euskal Honora, ez da? Zer gertatzen da, adibidez, Espainiako konpainia handi batek, hegazkin konpainia handi batek, bazuen sartua kontratuan, berak halakotan ez zuela erantzunen. Hau da, klientea galtzen baldin bazuen, bertze hegazkin bat, bertze bidei bat galtzen baldin bazuen, berarekin gertatutako atzerapenengatik, berak ez zuela erantzunen. Adibidez, Espainiako gorenak, goreneko epaitegiak, errana du klausula horiek kontratutan agertzen direnak abusiboa direla. Ez dute balio. Horrela, nahiz hegazkin konpainia klausulari sartu kontratutan, klienteak erreklamatzen aldu dagozkion konpensazioak edo kalte ordainak edo dena delakoa. Bertzea gauza bat ere, batzutan gertatzen da, edo zen arrazoia medio, bidaiari bat, badula kontratatuta joan torria, baina adibidez, Txilera joan nahi dut, eta hor Txilen eman hilabete bat, eta gero joan torria kontratatu ez da, konpainia berakin. Ez joan, eta baziren konpainiak, gero itzultzeko aukera ukatzen ziotena, hau da erraten zuten, ez bazara joan, ordan galdu duzu, itzultzeko aukera ere, bai? Eta hori hola gertzen zen kontratutan. Ordan atera dire sententziak, erraten dutenak, hori hola ez dela, eta nahiz klientea ez joan, baduela txartela itzultzeko eskubide ere baduela. Eta hori ez zaiola ukatzen al. Ikusten duzunez, urte hauetan etorri diren sententzia horiek, nolabait zehaztu dute 2004tik indarrean dagoen erreglamentu hori. Zehaztu erren nahi du, interpretatu dute erreglamentu hori, eta argitu dituzte gauza honitz, lehen nahiko airean zeudenak, ez da? Konpainiak beti zalantza horiek erabili dituzte, ez ordaintzeko. Bertza gauza bat oraindik epaitegiek argitu ez dutena, baina argitu beharko dutena da, bertza gauza gertatzen dena honitzetan. Igual, hegazkin konpainia batekin kontratatu, baina gero hegazkin konpainia honek, gero operadore batekin egiten duzu kontratua, baina gero honek, gero hegazkin egiten duzu bertze konpainia batekin. Arazoa gertatzen baldin bada, ia lehengoari erreklamatzen aldiogun, berak erantzun behar du edo bigarrena den. Batzutan, Europako konpainiek kontratatzen dituzte hegalaldiak bertze herrialdetako hegazkin konpainiekin, eta kasu horietan reglamentu geratzen du ez dela aplikagai, gu bidaia egiten baldin badugu kanpoko konpainia batekin. Hor badago zalantza bat epailek argitu beharko dutena, ez da? Hori da, adibide bat. Badaude hutsune batzuk, ez? Bai, lege guztiekin gertatzen dena, lege bat egiten da, baina gero supuestoak anitza dire, gero epailek hori zehaztu beharko dutela nola bete, ez da? Jakiteko, kasu berezi horietan nola jokatu. Edo bertza adibide bat, adibidez, guk erran dugu 2004ko reglamentu horrek aurreikusten dituela kalte ordain batzuk bidaiariendako baldin eta kantzelazio bat gertatzen baldin bada, edota atzerapena 3 ordutik gorakoa baldin bada. Baina erran barra dago ere bai, lege honek, reglamentu honek erraten dula, kausa de fuerza mayor baldin badago, orduan, halako konpentsazioak ez dituztela ordaindu beharko.
Eta esaten dut zer den causa de fuerza mayor. Orduan, zer gertatzen da? Horrin inguruan ere etengabe epaileetatik nolaiteko interpretazioak etortzen zizkigula. Horietako bat, bere garrantzi izan duena izan da, hitzetan, hegalaldiak bertan bere uzten dire, gelditzen dire, greba bat gertatzen delako, hori azken hilabetotan eta urteotan, behin baino gehiagotan entzun dugu. Hegalaldi guziek bertan bera gelditu dire, langilek greba egin dutelako, ez da? Halakotan konpainiek beti argudiatzen zuten, hori causa de fuerza mayor delakoa dela, eta ez zutela ordindu behar. Horien etorri da, horien berriki iaz, haizu zen, etorri zen Europatik ere, bertze sententzi bat, eta sententzia honek erraten du, bere langileen greba baldin bada, ez daikela planteatu hori causa de fuerza mayor denik. Ze bere langileekin dauden gora berak, horiek ere badire enpresaren ardura. Hor da, causa de fuerza mayor izanen dela, baldin eta bere langileekin dako grebaz bada. Bai, kanpoko faktore. Aeroportuko adibidez, aeroportuko langileek egiten baldin daude greba, baina baldin badera hegazkin konpainiaren langileek, hori ez daikela planteatu, kasurtan ez daikela planteatu, causa de fuerza mayor delakoa dagonik. Bueno, ordan, eta ikusten duzunez, edo adibidez, aspaldi xamarere etorri zen bertze sententzi bat, haunitzetan, hegazkin konpaini bati erreklamatu atzerapen bat, edo kantzelazio bat gertatu zelako, eta hegazkin konpainiak erantzuten zuen, averia mekanika. Averia bat gertatu zela hegazkinean, eta horregatik gertatu zela hoi, eta ez zutela ordindu behar. Ja, aspaldi xkotik badugu sententzi bat Europatik etorri zena, eta sententzia honek ere erraten du, averia mekanika, hoi, ez dela ateratzen al, aipatzen al, aitzaki bezala ez ordaintzeko, hori ez da causa de fuerza mayor, hegazkinaren konpainia da, hegazkina begiratzea eta konprobatzea, ordua baino lehen, abiatzeko ordua baino lehen, izateko pres eta behar bezala orduantxe. Haien ardura dela. Adibide, bertza adibide bat. Horren baitugu, sententzia honitz eta gauza honitz, erreglamentu honek aitortzen dituen eskubide horiek zehaztera etorri direnak, ez da? Orduan, erreglamentu honek izan du bere bilakaera, erreglamentu honek indarrean segitzen du, eta bere biziko garrantzia badu, ze eguberritan bezala bertze garaietan ere, jendea honiz mugitzen da hegazkinez, eta zoritxarrez, kantzelazioa eta atzerapen horiek noiz nahi gertatzen direlako, ez da? Eta erabiltzaileek ezagutzen dituzte haien eskubideak, edo esan zen ere? Hegazkin konpainiak bidaiariei informazioa eman behar diete, ez sententziana doike, erraten diete, erreglamentu hori badagola eta bidaiariak erreklamatzen aldula baldin eta hori gertatzen baldin bada. Gauza bera gertatzen da adibidez, ekipajea edo bolsoa eta galtzen baldin badu edo ondatuta eta ematen baldin baizute, bidaiariak ere baitu bere eskubideak erreklamatzeko. Informazio hori konpainiek klientai eman behar diote. Gertatzen dena da gero, reglamento hola irakurrite, reglamentoaren gainean interpretazio ezberdinak egiten aldire, eta epaitegiek indituzen interpretazioiek ez baditugu ezagutzen, bete konpainiek egiten dituzten interpretazioak beren alde egiten dituzte, ez da? Ordan hori kontuan hartu behar da. Jakin beharreko zerbait, ez da? Bueno, erabiltzaileek eta... Guk gaur informazioi eman diogu gure entzulei, ikus entzulei, eta bueno, eta beti ere baliogarria izan dutelakoan, jakina. Bai, seguru baiet. Eta horretaz gain, orain ere eguberriak datozela, erosketa garaia aipatu dugu, ez? Ze aholku emango zen dituzke? Bueno, lau aholku zen ikustu da azken urtotan, ez dakitzen bat aldiz, erreplikatu ditugun aholku berberak, baina bakizu
Eguberritan ongi dago batez ere. gogoraraztea, ez? Dena. Bai, zerbait, baina egia da, azken urtetan gizarteko reklamazioak ikaragarri itxi direla. Bai, zorionez. Jendea kontuan diagoarekin dabil edo... Bai, segurazki jendeak eta denek gauzak hobikixo dituzten seinale izanen da. Bueno, erran dugu, batez ere Eguberrietan janariak eta jostailuak erosten direla, batez ere, eta arropa. Eta janari daukionez, azpimarratu janarien etiketek duten garrantzia, ez da? Etiketa horietan funtsezkoa den argibidea agertu behar du, zenbait kasutan produktuen ezaugarriak, jakina, osagarriak eta ezaugarriak, baina gero ere kaduzidade datak, egunitze datak, eta noiz edo noiz salatu da adibidez, orain Eguberriek aintzin merke saltzen dela produktuak kadukatu edo urren daudenak. Eta jateko gauzak, turroiak eta lako gauzak, eta ordan igual batzuk merke erosten dituzela, baina gero Eguberrietara llegatuko dira kadukatuta edo hortxe. Igual erreunera ez direla llegatuko. Kadukatua gabe. Ordan, gero batez ere nik erren nuke janarien etiketen garrantzia, ez da? Jakina, gero osasun arazo bat baduna, hor osagaiak agertuko direlako, eta gero ere, konsumitzaileak, nik uste dut, baloratu behar duela, non egina den produktua, nola egina den produktua, beti kilometro zero, ekologikoa den, gauza horiek kontuan hartu behar dela, ez da? Jostailu eta arropai buruz, erren dugu gauzek garantia bat dutela. Garantia bat dutela, eta arduan hemen gauzak nahiko harinki erosten direla, irudidulako nahi eta ez erosi behar direla, eta gauzako paritu behar direla, eta gauta bertze, baina guk beti iratxetik bialtzen dugun mezua da, konsumitzailea, ez dakit, zentzuz jokatu behar duela edo arduraz jokatu behar duela, ez da? Ez erosi behar ez dena, erosi neurriz eta erosi ongi. Eta ordan ongi erosi nahi izan ezkero, gauzen kalidadea, bizi iraupena, ez da dila izan produktu bat erosita bi asten burua mazaborra erabotako duguna, ez da? Eta nola jakin dezakezu kalitatea? Gauzek badute garantia bat, azteko dozen gauza kenduta konsumazkarreko produktu horiek edo produktu personalizatua direnak eta gauzek badute bi urteko garantia, jakina eta konsumitzaile exigitu behar du gauza horiek irautea bi urte horiek. Badakigu, batzutan nola erabiltzen ditugun gauzak, batez ere txikiek nola erabiltzen dituzten gauzak, eta jakina gaizki erabilita zerbait usten baldin bada ez dugu erreklamatuko. Baina batzutan gauzak usten dire, kalidade eskaseko produktua direlako. Orduan, produktuen gaineko informazio guztia gorde behar dugu. Erosten baldin badu, edo zein gauza. Izaten da jostailoa, baina izaten da arropa, izaten da etxerako produktu bat, ez da? Orduan, informazio batek bultzatuta erosten baldin badugu, informazio hori altxatu beharko dugu, ze hor agertzen da produktuei buruzko informazio importantea. Produktu horrek bete behar du publizitateak iragartzen duna. Gero, gorde beharko dugu faktura edo etiketa, gertatzen baldin bada zerbait erreklamatu ahal izateko. Horako, bilatzen baldin badugu erostea, zerbait kalidade baduena, iraunen duna, hori dena gordetzen baldin badugu eta azkenan suertatzen baldin bada produktu horrek ez duela kalidadei edo fallo baduela, guk garantiaz eta garantian erreklamatzeko aukera izanen dugu, ez da? Orduan hori erraten dugu. Eta, bueno, nik uste dut,
arropai daukionez, beti etiketa begiratu, konposizioak, prezioak, nola erabil daiteke eta nola garbitu eta nola gauza horiek. Eta, zentzuz jokatzea fetxa hauetan ere, dena ez da neurriz gabe, neurri gabe erostea eta irudi do, nahiko garbi utzi digute azken egunotan kliman inguruko batzar hortan eta, dire mezuak aspalditik jaso ditugunak, ez da? Baina gero gabonetan, berdin. Zentzuz jokatu behar dugula eta gauzak ongi egin, bideuntatik gaizki gabiltza. Arduratsuagoak, ez, izan behar gara? Hori da. Eta kontzientzia igual. Hori da. Energia bera, gu berritan gastatzen dena, arraspolita da dena, baina zenbat argi, zenbat gasa, zenbat dena gastatzen den neurri gabe, autoan erabiltzen dugun, hori denare kontuan hartu beharko dugu, ez da. Bertzen az gero, ezkejatu. Zentzuz kontsumitu behar da. Bai. Mila esker, Mikel. Etortzeagatik beste behin ere. Eta horren arte. Hori da. Gaur gurekin dugu platoan Gabi Berasategi, bera biologoa da. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Dena ongi. Eta etorri zara aurkeztera egin duzuen proiektu bat, ez? Bai. Txorien ikuskatzeari buruz, edo? Bai. Zer aldi guztu kontatu honi buruz? Hasieran komentatuko dizut, bi enpresen artean egin dugula lan hau, pixkat ingurumen sailan pixka jorratuta dagoen ornitolan enpresa delakoa, eta bestalde bizi-biziki delako turismo jasangarriaren arloko enpresa elkartu egin gara, eta pixkat Zedernaga Lur eta Ederreko Patzuergoak egindako pixkat proiektu hau aurrera eraman ahal izateko. Eta bada pixkat gure natura eta gure naturaren arloko puntu garrantzitsu batzuei pixkat identifikatzea edo diagnostikatzea eta bisitatzeko proposamena hori jorratzea, ez. Eta nola sortu zen proiektu hau egiteko ideia edo? Bai Zederrak, bai Ederreko Patzuergoak bazituzten pixkat iaia mundu mailan, Europa mailan eta Nafarroa mailan ere badago interes bat pixkat ingurumenaren arloan, ez? Eta orduan, identifikatzea Nafarroan dauden leku polit horiek, askok eta nafartarrok batez ere soberaz ezagutzen ditugu. Ezagutzen ditugula, baina pixkat bisitari horiei pixkat zuzenduta, ez? Eta nahi hori asetzeko edo pixkat ezagutzera emateko zer dakagun eta nora jo behar dugun, ez? Hegaztien aldetik, ez? Esan diguzu? Bai, pixkat espezifikazituagoa izango litzateke, baina da pixkat ekosistema horien barrutira edo bisitatzea emateko aukera, ez? Hildo nagusia izango litzateke hegaztien behaketa hori, baina bi ardatzetan banatu egin da gutxi gora bera. Zedernaren aldetik pixkat publiko familiar batetara zuzenduta, eta aldiz Herriberan eta Ederreko Patzuergoren aldetik pixkat birdwatching edo txoritzale behatzaile hori pixkat zuzenduta, ez. Eta badago interesa gai honi buruz? Bai, esan bezala, pixkat orain ingurumen aldaketarekin eta pixkat heldutzen ari garenok, pixkat ikusi dugula gure txikitan jolasten genituen lekua pixkat desagertu egin direla, edo naturak aldaketa handi batzuk jasan izan dituela azkeneko hamarkada hauetan, ez? Batez ere pelotazo inmobiliario delako ere mortan. Eta, badakagu, olako kezka edo gure naturak nola doakion edo ingurumen aldaketa edo gure bizimoduaren
ondorioa zeintzu diren naturan, ez? Orduan, bai badagola korronte bat Europa mailan eta mundu mailan, pixkat naturari bueltan edo pixkat ezagutzera eta ezagutzeko nahi gero eta urbanitagoak bihurtzen ari gara. Eta, bueno, isialdiarako moduan edo umeek batez ere flipatzen dute, pixkat animaliak hurbil ikusten dituztenean, ez? Orduan, Nafarroan eremu txiki batean, 100 kilometroko luzerako eremu batean, baditugu ekosistema ezberdin asko, eta ikusteko aukera hori hementxe dakagu. Eta erresa da animalia hauek ikustera heltzea? Bueno, tresna ez sobera garestiekin bada. Eremu batzu ditugu ikusteko, adibidez Lindusetik edo Pirinioa zeharkatzen dituzten hegazti migratzaileen behaketa hori, pentsa hor 80 espezie pasatzen direla eta egun esanguratsu batzuetan milaka hegazti pasatzen direla gure buruen gainetikan, ez? Bai prismatiko batzuekin edo pazientzia apur batekin edo hortxe isileik egoten momentutxo bat edo umeekin leku askotan ere, fija zaitez, askotan animaliak ere hurbildu egiten dira guregana, ez? Eta ikusteko aukera daukagu, bai. Beraz, gida honetan pixka bat ematen da laguntza, ez? Heltzeko animalia hauek ikustera? Bai. Egin duguna da pixkat diagnostikatu edo identifikatu ditugu zenbait leku, Nafarroaren iparraldean 7 eremu, sobera ezagunak direnak, esan bezala, esaterako Linduz, edo Belagua, edo Urbasandia, edo Bertiz, edo Ilunberri eta Arbailungo arroiak, Irati eta Bodiko oiana, edo Orgiko ariztia, ez? Hementxe, ibilbide batzuk badaude, beste batzuk proposatu egin ditugu, pixkat hori publiko, familiar horretara zuzenduta, eta aldiz herriberan pixkat beste puntu batzuk, batez ere gure ibai nagusien ibai ertzean, Ebro ibaiaren ibai ertzeko basoetan, Azagra, Tetones, Tuteran, Buñuel eta Elpurgerreko Urmaela. 3 ibilbide proposatu ditugu ere, egiteko bai kotxez, bai bizikletaz edo oinez, pixkat gure hegoaldeko eta estepeetako hegaztiak pixkat hori behatzeko aukerarekin, ez? Nik uste lan polita gelditu egin dela eta esku gaur ekarri dizuegun esku horri honen bidez, pixkat ezagutzera ematen dugula gai. Eta zonalde bakoitzean badaude animalia desberdinak, espezie desberdinak? Bai, pentsa, eremu bakoitz honetan edo... Batzuk oso gertu daude haien artean, Bai, pentsa, Nafarroa nahiko txikia da, pixkat bere baitan mugitu izateko, ez? Baina bai, izango litzateke puntu bakoitzak esanguratsua ekosistema baten inguruko eremuan eta hortxe espezie ezberdinak aurki ditzakegu. Pentsa Nafarroan 200 espezie hegazti baino gehiago ikusi daitezkeela, eta orduan, urtaroaren arabera edo pixkat klimaren arabera, leku ezberdinetan edo meteorologiaren arabera, esan da, leku ezberdinetan eta udaberria edo haien ugalketara garaian beste leku polit batzuk ikusteko aukera izango litzateke, eta ezberdinak ikusi daitezkela, eta pixkat aholku batzuk ematen ditugu pixkat eremu hontan nola mugitu ahal izateko, ez. Eta zeintzuk izango lirateke aholku garrantzitsuenak? Batez ere da, pixkat mendian errespetuarekin ibiltzeko, ez. Askotan, hegazti bat hurbilago ikustea edo lan, baliteke milaka kilometrota oso urrunetik etortzea, eta batez ere ez izutzea, ez? Argazki bat ateatzeko edo lan, beti gure distantzia mantendu behar dugula. Eta gero, mendian ibiltzeko, askotan mendizaleok erabiltzen ditugun ez araudia, baizik eta, sentido komun delakoa, ez? Eta batez ere, mendiko eta herrietako lanbideetako respetuaren arauak jarraitzea, ez?
Eta inguruko zonaldetan beste komunitateetan ere badago halako turismoa edo halako proiektuak egin dira? Bai, bai Erkidegoan, bai Aragoien, Errioxan ere, apurka-apurka, herrialde bakoitzak ematen dio pixkat zabaldu nahi du bere baitan duen ondare hori, ondare naturala. Eta bai, hildo horretatik ibiltzen dira gure administrazioak eta patzuergoak. Eta Nafarroan badago bereziki kuriosoa edo bitxia den horrela espezieren bat? Bai, azken finean, guk baditugu zenbait altxor, badakagu adibidez harrapakarien aldetikan edo puturen aldetikan ugatza ikusteko aukera, bada iaia 3 metroko hego zabalera duen hegaztia, pixkat ongi ikustea, flipe bat dela, edo eta gure zingingiretako hegaztiak ere, ikaragarri ikusgarriak dira, edo hegoaldean, estepetan, baina hegaztia haien hegan egiteko adaptazioarengatik edozein lekutan aurki ditzakegu eta beti naiz eta gure herriaren ondoan edo gure ibilaldi ohikoen agian egunero egiten ditugun ibilbide horiek askotan oso aldakorra dira urtaroekin edo hegaztien bisitarekin, Eta, hegoaldean ere hegazti basamortuetako hegaztiak eta holan ikustea ikaragarri polita da, Eta kanpoko jendea etortzen da honen Nafarroara hegaztiak ikuskatzera? Bai, pentsa, gure eremuan, kilometro gutxitan, kostaldea ez dago sobera urruti, badugu Pirinioa edo paisai karstikoa ere, baditugu arroiak, baditugu zingira, baditugu ibaiak, baditugu basamortuak edo, eta orduan, eremu txiki batean, ez ditugu populazio oso handiak, ze ekosistema txikia dira, baina jendea etortzen da, batez ere, momentutxo bat, bisiteak egiteko edo gelditu egiten da, entzun duelako, da, eremu hontan oso importantea da gaur egun, bai sare sozialak, edo esku horri hauek, edo pixkat ezagutzera ematea nola eta non behatzeko aukera dagoen, eta, orain mensajeria instantanea edo informazioa oso bizkor dabil, eta hegazti bat agertzean edo beste leku batean, eta batean jendea urbildu egiten da, zabaltzen da, eta ikustera da, bai. Beraz, turismo hau geroz eta indartsuago dago, turismo mota hau? Bai, gainera, pixkat bilatu egiten dena da, jasangarritasun hori, Jendea ikusi nahi du paisai polit bat, ondare natural bitxia, eta gure ohiko herriko bizimodua mantendu izan du paisai hori, Orduan, horre jarraitzea eta bizitasun hori eta ezaugarri horiek mantentzea polita da, badaukagu eta ezagutzera ematea importantea. Eta proiektu hau aurrera eraman ahal izateko zenbat denbora ibili zarete lanean, eta nola izan da prozesua? Aurten egin dugu, batez ere, baina badator, esan bezala leku hauek oso ezagunak dira, eta adostuta dago, bai turismo sailan eta bai ingurumen saileko, pixkat, bisitariak hortxe eramateko nahia edo. Baina, izango litzateke, bildu egin dela, dakagun, hemen Nafarroan, dakagun ezagutza guzti hori, bildu dugula pixkat proiektu honetan, eta ezagutzera batea, bai. Eta jakingo zenuke esaten zenbat pertsona ibili zareten honetan lanean? Bai, 3-4 pertsona egon gara, pixkat egiten, eta hauze, bai. Eta etorkizunera begira, baduzu asmoa zabaltzeko, edo igual zonalde berriak sartzeko, edo? Bai, Nafarroa pixkat txikia da, baina beste leku batzu ditugu ere, eta, gure nahi da pixkat leku gehiago identifikatzea eta arlo honetako esperientzia pixkat barneratzea, Azkenean gu badakagu eta guretzat importantea da pixkat gure herrien pixkat motorra edo motor ekonomikoa pixkat ere bilakatzea, Agian
ez urte guztian zehar, baina izatea pixkat gure enpresen edo gure herritarren pixkat ondare natural hori pixkat ekonomizatzea posible den eremuan, ez? Beti mantendu ahal izateko, baina izatea pixkat, gu daukagu paisai hori, gu daukagu animali horiek, gure bizimoduarengatik mantendu izan dira historian zehar, eta zergatik ez, ekonomi horren jatorria herrietan geratzea ere, ez? Gainera, turismo mota hau ez da bakarrik urteko epe zehatz batean kontzentratzen, ez? Bai, askotan turismoan pensatzen dugunean, agian esaten dugu, udako edo ez, edo porraldirako, baina orain ja gure ekonomia ere, edo ekonomia global batean, jaiegunak ere asko espaziatu egin dira, edo ez dira bakarrik udan izaten, eta, adibidez irati udazkenean ikustea, edo udaberrian eta udazkenean migrazioaren fenomenoa, edo udan, adibidez, basamortoren idortasuna, baditugu zenbait leku eta pixkat urtean zehar banatu izan daitekeena, ze hegaztiak aldatu egiten dira urtean zehar eta ekosistema eta paisaia baita ere, ez. Beraz, hau da hasiera bezala, ez? Eta etorkizunean ideia da pixka bat zabaltzea. Bai, orain dela 20-25 urte, oso jende gutxi biltzen zen, pixkat txoriak behatzen, harrapariak ikusten, eta bakarrik zientzilarien artean izan zitekeen edo pixkat gure ingurumen saileko departamentuetako profesionalak, ez? Baina apurka-apurka, gizarteak badu nahi hori, ezagutza nahi hori, eta orduan, eskuragai dakagu, eta modu jasangor batean, ez? Denen artean banatu daiteke eta guztiok disfrutatu dezakegu gure herrietan eta gure Nafarroako ekosistemetan. Bai, ziur nago, hasi egin dela, pixka ja jorratzen hasia dela, eta, apurka-apurka daude profesionalak mendi gida bezala edo birkotxineko gida bezalak, non zut zerbitzu horiek eskatzeko aukera kasu, bai telefonoz edo web horri, adibidez Nafarroako turismoko saileko web horrien bidez, non zu eskatu dezakezu, eskursio bat egin nahi dut, profesional bat nahi dut, nik hemen mendia ikusten dut, edo ibaia ikusten dut, baina ikusi nahiko nuke pixkat, ez, pixkat, edo horren atzean zer dago, edo xixak adibidez, ontxoak gero eta zaletasun gehiago dago, edo ekosistemen arloan, ez, eta, bada daukaguna eta zergatik ez ezagutzera ematea. Ez dela bakarrik biologoek disfrutatzeko zerbait, ez? Bai, azkenean gu, horren profesionalak gara, baina ezagutzera ematea eta denen artean errespetatu behar dugun gauza da, beraz, ezagutzera ematea ongi dago. Eta liburuxka hauek non eskuratu daitezke? Orain arte, zedernak eta Zedernak Garalur eta Ederreko patzuergoak izan ditu, baina adibidez turismoko bulego guztiak, Nafarroa mailan, eta erakunde publiko guztiak izango dituzte datorren astetan edo egun hauetan ere. Eta interneten eskuragarri dago, kasualitatez? Bai, bien web horrietan, bai Zedernak Garalureko zein Ederreko patzuergoan, eta hor pixkan badaude PDF batzuk non zabaldu egiten da hemen agertzen den informazioa. Azkenean esku horri honetan espazioa, maketazioa eta holan, beti testua sakrifikatu egiten da, eta bai mapa batzuk, bai pixkat zein espezie aurki ditzakegun, eremu honetan, eta holako informazio gehiago eskuragai dago. Beraz, interesa duen pertsona orok begiratu dezake hor, edo turismo bulegoetan, edo aipatu duzun tokietan, ez? Hoi da. Bulegoetatik pasatu eta hortik hartu, baina beti orain batzuk galtze ditugu, ordenagoaien gordeta eukitzea, beti ongi dago. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ala besterik gabe animatu jendea hontan murgiltzera, ez? Bai, hala da, azkenean Nafarroan, nahiz eta eremu txikitsua izan da,
badakagula ekosistema ezberdin, eta nik animatzen du jendea, pixkat hauetara murgiltzea, ez? Espezie desente ditugu, batzu edo askok eta askok ezaugarri berezia dituztenak, eta behatzea batez ere umetxoekin edo disfrutatzea, eiza eszena edo pixkat nola mugitzen dira ekosistema hauen barruan polita dela, eta askotan gure egunerokotasun arazoetatik pixkat ospaiteko oso lagungarria dela, pixkat menditik ibiltzea. Askotan orain medikuek esate digute, pirurarik ez, baina zoaz mendira pixkat aizea hartzera eta arnasa hartzea eta paseo bat egitera, beti mugitzen zaituena. Onuragarria dela. Eta azken finean ere pixka bat gure lurra gehiago ezagutzeko modu bat. Hala da, mendakazu proposamen bat, eta umetxoekin egiteko, edo zure aiziedako denbora horretan proposanak kasu mailaren gainean, bai. Mila esker, Gabi, etortzeagatik. Zuri, Naiara, bai. Eta ongi segi. Bai, eskerrik asko. Aste hontako agenda errepasatzen bukatuko dugu. Bihar, arratsaldeko 7etan, Nafarroako liburutegian, Asisko Urmeneta eta Aingeru Epaltzarekin solasean aritzeko aukera egongo da. Asteazkenean, arratsaldeko 6etan, Ipuin kontaketa egongo da Zibikanen, Pontxaren istorio eroak izenburuarekin Jaione Urtasunen eskutik. Asteazkenean ere, arratsaldeko 7etan, liburu aurkezpena egongo da Katakraken, Asier Arraiz eta Danele Sarri Ugarteren eskutik. Maitasun keinu bat besterik ez liburua aurkeztuko dute. Larunbatean, Zentralen, Olentzen hori ongi etorri festa egingo zaio goizeko 12etan 3 euroko sarrera ordainduta. Larunbatean, baina arratsaldean, aurrentzako antzerkia egongo da Mendillorriko Zibiboxean, Inondik inora izenburuarekin eta arratsaldeko 6etan hasita. Igandean, Anaitasunan arratsaldeko 5etan, Pirritx, Porrotx eta Marimototxek bizi dantza ikuskizuna eskainiko dute. Horretaz gain, urtarrilaren 5 arte, Nada debería fallar erakusketa dago Ziudadelan, egunero arratsaldeko 6etatik 8:30 sarrera librearekin. Gainera, urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Zezen plazan ikusgai. Eta urtarrilaren 12 arte, Star Warsen inguruko erakusketa Baluarten, 8 euroko sarrera ordainduta. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Keu Agirretxeren azken lanarekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Urtero margotutako paperean bi hauren algara, gezurrezko negarra datorki, jola zen oihartzuna, indurak ireki zaizkit eskuetan, ahots kordetako aduanatik ez da zure izanik pasa, fikziozko berba telefono deia. Itzoiak ezinak ordatu, ahotsaren hotza bereskura gaitz, zure eskuaren beroa erregiten
eskuetan, ahots kordetako baduan atik, ez da zure izenik pasa, fikziozko berba, telefono deia. Fotograma batean elurtutako bere bilaren aurrean gaude, bizirik egon ginen zuetani, guan egon ginen bizirik zutani, guan egon ginen bizirik zutani, guan egon ginen bizirik zutani, guan egon ginen bizirik zutani. Bi aurren galgara, jolasen oihartzuna, mindurak ireki zaizkit esku